Eguraldi txarra, oso onak inasi ginen, sekuleko beruekin, eta hain de repente eurile. Bueno, Los Domingos ikustean nuen, Alauda Ruiz de Azuan pelikula berri hau, 5 lobitos eintun zuzendaria. Eta, bueno, eta Querer serie, baita. Ez tala aztuber, Nagore Aranburukin. Ludaket. A ber, zemuta hon, eta gero prentxaurrekoa jungo gea, gero Kafka, ustetaketela, Frank Kafkan bizian inguruko histori bat. Eta, bueno, ozen. Ota, ontxano bat eukiba nun, gozo baino. Beti bestaldien, eta talde honetan, nintzen nahi hau, inoiz. Guazen kanpoa. Hoy komentako ez de Los Domingos. Wow, ze bukaera ondak ez, ze final. Eta, bueno, bajan nahi prentza horrekoa, una eskumuna eta espio utzi sartzen berriz, orduan buelta oso man berritzen dut, egin berriz sartzeko men. Artesan egiten bitartien, hor zaude Nagore Aranburu eta Eneko Sagardoin hitz egiten. Ez dago erresa, itziteko dugu edizonekin, baina komentako izkitu pelikulak. Venga, hemen, tartun den gehatzen egin. Bueno, bi ikusi ditut, lehenengo Los Domingos, Alauda Ruiz de Azuana, eta oin Franz Kafkan biopik bat. Eta bilek oso onak, Bigarrena, oin Franz, zeakin ikusi dut, Alberto Rodríguezen albuen. Egiten egon, etortzea, eta, bueno. Eta bukaran esan diot, Alberto, asko gustatzen dela zure Los Tigres pelikuliek, eta hori gaina beste serie bat presentatzeo. Tejero un golpe de estadoko miniserie bat, 4 kapitulo die, esan dit. Así que ondo emelatzei zuet argazki bat. Eta, bueno, Franz, ez da dit, aize horrekin haituak. Venga, hemen, eta la hice que me tengo de bueno, Los Domingos son nada, le cuentan y dicen niños de torre. Ostra, hau ze chulo da, hemen grabatzeko, pelikula grabatzeko, Kordoba grabatzeko. Hemen behien, la brecha. Bueno, hori, lehenengo ikusi dutela Los Domingos, eta, bueno, pelikulia oso ona da, batzuntzat momentu ikusi egun honena. Niko indike Maspalomasekin segitzen, Maspalomas, ez da, gehiago impacta ziten pelikula hau baino, pelikula oso ondo dago, baino, bueno, ez da git, Alauda 5 lobitos intzun, 5 lobitos hau baino bio iruditzezat, baina espektakulo bat, eta nola bukatzean, bukaerikin bakarrik ja, puntu bat iotzeu, ze musika jartzen, musika bat, bukarako 2 minutuek, ojoi purdiekin, edo naiz, zan, pantalli behitzie entzuten kantu hori
Aitormenak kantu mitiko hori, euskal kantu mitiko hori, koruekin. Osea, ez kantue, dan bezala. Baizik eta Elizako koruekin, jendi kantatzen, daien ahotzakin. Bale, espetakular izan da. Bueno, zertaz dihuen, neska bat, 17 urteko neska batek, monja izaten nahi du, eta bere familiek, ez du oso ondo ikusten, ze horiek unibertsiadea bialtzie nabe, hobeto nintzako be unibertsiadea ikiztie, ez monja bihurtzia, no? Baina, hortaz dihuen, Fuera Eta gero Franz Kafka, idazle famoso hau, sekuleko obrak intzituna, La Metamorfosis, ezagunena, eta hasi naizela lehetzen, ez dut bukatu, ez dut denbarak bukatzeko, ze hori nolako gutxi hasi nintzen, eta azkenin, beste pelikulakin, hasi nintzen dut. Baina idazteko eta bizitzeko era diferente izaken, mundue beste erabatea ikustezun, eta pelikula hau oso kafkianu da. Osea, Kafkak beak zuzenduko bazun bezala da horrein da, aurrera, atzea jutea denboran, gero ze plano ibiltze ditun, kamarie, segureko zoom egite ditu, eta asko gustazat zuzentzeko era hori, eta beste personalia da bat jo. Ez biopik normaletatik pixket aldentzea, eta beste estilo bat da, eta estilo hau implementa berko zeben, normalen dituen biopikentzat, ez? Segun zein ite jo zuen, pelikula bat, pertsona horren buruen egongo ginen bezala. Ikusiko genuen pelikulien, askoz gehiago disfrutako genuen, eta baita entendiko genuen. Pelikula honetatik ertetezea, eta esatezu, igual ez dut askoik entendiu, ez dut ulertu bere bizia nola izen dan, baino disfrutain dezu eta esperientzi bat izen da. Eta hori azkenin, asko sobetu da. Eta oin, denbora pixketaket, eta aro berria ikustea sartzen naiz printzipalean. Aitormenak entzuten nahi naiz oin, ze zinde burutik atea Los Domingosen atzeneko parte hori, Los Domingosen bukaerie, ze ondo sartuta daun musikie bukaera hortan. Eta, eske, graziosuna da, nola hastean eta nola bukatzean. Ze hasieran, ez da, spoilerra ez, hasieran Kebedon keratekin hastea eta bukaerako kantue da Aitormenak ertzainakena. Orduan, ikustea ez, nola dijuen inkretxendo baten pelikulie. Baina bene euskitan ze ondo egotean, pilarre kargatzen, aro berriak endo hartzeko. Lehen esan dizuet, Maspalomas gehiago gustazatela Los Domingos baino. Denboriek esango, egunen bukaeran esango izuet, hori aldan, ez, ze gero eta buelta gehiago hain ematen eta memorian gehiago gehatzea Los Domingos, Maspalomas baino. Aro berria. Aro berria. Orgia grupal bat ikusi dugu. Eta ez dakit zer daken, baino engantxaiteu. Eta ikusten gehatzea, eta ez da gazki. Benetako historioa dela, ikusi dut bukaeran, kreditotan azaltzeie, pelikulan bertan azaltzezien planuek, baino argazki errealakin. Eta ez dakit, oso ondoz nahi deben lortu pelikula hau egiten, provokatzi ez aparte. Ze, hori ikustia ondo dago, baino ze objetibokin. No ardemos cómo iluminar la noche. Ahora ya quiero hacer. Kabila sartuko behago. Lehenengo aldiz. Ja beste dana, Tabakalera, eta Trueba, baina Trueba bihar robertzira.
bestelo hartu, diskuruen inkomodo neolako eta zinitulako hankak ondo sartu. Bueno, famili bat, ama bat, bere bi umiekin, bizitza jutea beste leku batea, ze amak lana bilatzeu. Eta orduan, alabak, ez du nahi horreon, alabak guetatzen ditu, ez dake lagunik, ez ezautzen nio, baino, bat ezautzen eska bat, eta aztea harremanak egiten, eta ja. Eta hori pasatzea, lehenengo 10 minututan, gero beste ordu eta erdi, eta pasatzen ezer, eta pasatzen momentue bukaita. Orduan, zuri usteizu pentsatzen gauzak, ze pasalaiken, ze izen dan, nahiko klarula gatzeu, baino, nahi ez di funtzionatzen honek. Eta gainak, kabiten, nien eskabitzen. Nien eskabitzen da daket, belaunetako min bat, oina ber busien nola pasatzen den. Baina, kabira albaet, ez bultatzen. Ikustega, ordan hori pelean dugu. Laugarren egunea jain da, biler bosgarrena, hasi agur eta egunon.